Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Lumagorritik Amets eta Euskal Herrian Euskarazetik Intza izango ditugu, eta justizia sozialaren munduko egunaren harira, hainbat eragilek sinatutako adierazpenari buruz hitz egingo dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1879an, Elementuen taula periodikoa aurkeztu zuten Errusiako klima elkargoan. 1878an, elementuen propietate eta konposizioen inguruko ezagutzak biltzeko eskuliburu bat prestatzen ari zela, hauek bere pisu atomikoaren arabera ordena zitzakeela otu zitzaion Dimitri Mendelejev izeneko kimikari eta asmatzaileari. Kimikaren arloan paradigma berria ezarri zuen, eta finkatu egin zen aurkikuntza berriak Mendelejeven estimazioak frogatu ahala. 1947ko egun berean, Ganak independentzia aldarrikatu zuen Britaniar Inperiotik askatuz. Sahara hegoaldeko Afrikako lehen herrialdea izan zen independentzia politikoa lortzen. Kwame Nkrumah izan zen independentziaren aldeko mugimenduaren buruzagia. 1960an Ganako Errepublika eratu zuten Nkrumah buru zuela. Hainbat urteren ondoren, 1975ko martxoaren 6an, Gerra Kontseilua egin zuten Logroñon, 15 euskal herritarren aurka. 1972ko apirilaren 28an, Lazkaon egin zen manifestazioan parte hartzea egotzi zieten. Manifestazio hartan atxilotutako Miguel Barandiaran Ataundarra eta Agustin Alvarez Urretxuarra torturatu egin zituzten komisaldegian, eta hurrengo egunetan atxilotu zituzten beste 13. Euskal Herria pilpilean zen garai haietan. Frankoren heriotzak gertu ikusten zen eta ezkerreko mugimenduek pultsua bota zioten erregimen. Azkenik, 1984ko martxoaren 6an, Erresuma Batuko mehatzarien greba historikoa hasi zen Margaret Thatcherrek sektorea pribatizatu, baldintzak okertu eta mehatzarien sindikatuari erronka bota ostean. Mehatze gehienak itxi eta 20.000 lanpostu desagerrarazteko plana zuten. Ia urtebete iraun zuen greba Erresuma Batuko luzeena izan zen, eta langileen porrotarekin amaitu zen. Ia egunero istiluak izan ziren, eta gobernuak guda zikina ere erabili zuen langileen aurka. Grebak eragindako ikatz falta hornitzeko, Poloniak saldu zion Erresuma Batuari ikatza. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, Iturramako Zibiboxean, Femkultur zikloaren barruan, dantza, antzerkia, umorea eta musika zuzenean Mar Gomezen eskutik, arratsaldeko 7an, larunbatean, Femkulturen barruan, Silvia Batetek erkas dantza ikuskizuna eskainiko du 7an Iturramako Zibiboxean. Eta igandean, leku berean baino goizeko 10etan eta 12etan, En Movimiento ikuskizuna egingo du. Elkarrizketa aurretik, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Espainia gatazkan sartu eta fragata bat bidaltzen du Ziprera, defentsa misio batean. Lehenengo puntuan, gobernuak azpimarratzen du bere jarrera ez dela zentimetro bat ere mugitu. Bigarren puntuan, Europak batasuna defendatzen du Trumpen erronkaren aurrean, zeinak berriro ere Espainia kritikatzen baitu. Hirugarrenean, Iranek gerraren fokua beste herrialde batzuetara zabaltzen jarraitzen du. Laugarrenean, hildako kopurua 1230 ingurukoa da. Gorriz, aire konpainiek 12.000 euro eskatzen dituzte Berriozarko 2 bizilagun Australian harrapatuta geratu direlako itzultzeko. Honen titularrean, korrika gara. Euskara ez da muga bat, baizik eta guztiontzako zubi bat. Lasterketa herrikoia Horreagara iritsiko da martxoaren 20an. Tartean, jazarpena egiten duten ikasleak eskolatik kanporatuak izango dira. Eskuineko berrietan, ustelkeriaren aurkako fiskalek salatu dute belate bermerik gabeko moduan eman zutela. Ezkerreko berrietan, parlamentuak eskatu du foru poliziak El Sadar estadioko segurtasuna orain har dezala. Azpian,
PSNek presioa egiten dio Iruñeko gobernuari bizikleta elektrikoen lizitazioaren harira. Ondoren, gasolinaren prezioak 8 eta 23 zentimo artean igo dira 4 egunetan. Azkenik, ABG-rako arrapa mekanikoak igogailu berri baten ordezkoak izango dira. Eskuineko berrietan, 2025ean osasun profesionalen aurkako 775 eraso salatu ziren. Azpian, Zunbillako bizilagun bat hilda Donostian arrantzan ari zela itsasora erori ondoren. Diario de Navarra egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Espainiak bere fragata aurreratuena bidali du Ziprera, Iranen aurka defendatzeko. Honen lerroburua, Murillo el Frutok emakume ahots batekin hitz egiten du. Emakumeen elkanbio elkarteak berdina saria jaso du gaur, berdintasuna sustatzeko egindako lanagatik. Eskuineko berrietan, Zunbillako bizilagun bat hilda Donostian itsasora erori ondoren. Behean, jazarpena egiten duten ikasleak beste eskola batera eramango dituzte. Goiko berrietan, merkataritza 170 Iruña eta Tuterako eskualdeetan. Bestetik, Nafarroan 10 dendetatik 4 ez dute langilerik. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Trump, Irango hurrengo lider gorenaren hautaketaz. Beharrezkoa da nik parte hartzea. Lehenengo puntuan, AEB-etako presidenteak adierazi du oniritzia eman behar diola Irango hurrengo estatuburuari, Venezuelan Maduro baitu ondoren egin bezala. Argazki nagusian, Teheran, bombardaketa bat atzo Irango hiriburuaren erdigunean. Eskuineko berrietan, Itziar Karrozera jeltzalea izendatu dute Santurtziko alkate. PSEek boto zuria emanda. Azpian, patata berpizteko nekazaritza. Ekoizpena sustatzeko plan bat egin du Jaurlaritzak. 2030erako 150 handitu nahi du produkzioa Araban. Jarraian, erremonte profesionalari eutxiko dion egitura bat sortzeko eskatu dute erremontistek. Beheko berrietan, Arriagaren omenezko kontzertu batekin hasiko da musika jaialdia gaur, Bilbon. Ondoan, neguko jokoetan parte hartzen dudan lehen aldia da, eta gogoz eta ilusioz nago. Goiko berrian, Maider Arostegi, Miarritzeko auzapeza eta ensamble Bibons Biarritz zerrendako hautagaiaren hitzetan, Hego Euskal Herrian EAJ egiten ari den lana inspirazio iturri bat da enetzat. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Asun Casasola Pardo, Nagore Lafageren ama eta aktivistak dio. Neskei esan behar diegu beren burua baloratu eta nahi dutena egin dezaten. Argazki nagusian, erremontea proiektu pribatu baten bila dabil funtzionamenduan jarraitzeko. Ezkerreko berrietan, EAJak Santurtziko alkatetzan jarraituko du. Azpian, PNVk eta PSek beren gutxieneko soldatari buruzko beste proposamen bat baztertu dute. Beheko berrietan, Israelek gerra zabaldu du eta Azerbaijanera iritsi da. Azkenik, Korrikaren herrialdeko biraren atzerako kontaketa. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Nora González, mugimendu feminista. Lurralde eta gorputzen burujabetza aldarrikatzera aterako gara kalera igandean. Igandearekin iritsiko da emakumeen nazioarteko eguna, martxoak 8. Mugimendu feministak beste mundu bat aldarrikatuko du. Arrazismorik gabe eta transfobiarik gabe, adibidez. Iristen ari diren gorroto eta diskurtso atzerakoien aurrean ez dutela asmorik hotzan geratuko, isilik, naiz, nora eza, etxipena eta beldurra gailendu nahi dituzten. Sistema kapitalistari eta kolonialari aurre egin behar zaiolako aterako dira kalera. Eskuineko berrietan, Alberto López, sadar bizirik. Gobernu ordezkaria gezurretan ari da, kolpeak ezker eskuin edonori eman zizkiolako Espainiako poliziak. Alicia Etxeberriaren hitzek haserrea piztu dute zale gorritxoen artean. Gobernu ordezkariak arriskurik ezela izan esan zuen Espainiako poliziaren oldarraldia justifikatzerako orduan. Sadar bizirik plataformak adierazpenak zuzendu ditzala eskatu du. Behean,
senyorak martxoaren 8 prest. Mundu mailan egindako inkesta baten arabera, Z belaunaldiko gizonen ia herenek uste dute emakumeak senarrari obeditu behar diola. Datu honetatik abiatuta, Reyes Ilintxeta eta Amaia Lasa irratiko senyorak, martxoak 8 begira ditugun erronken inguruan mintzatuko dira. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eu-en. Kaixo eta ongi etorri gurera, Amets eta Intza, zer moduz? Ongi. Bueno, konta eguzu pixka bat, gaurkoan etorri zerate honera, justizia sozialaren mundu eguneko aldarrikapen baten harira etorri zerate, konta eguzuen ondik datorren bakoitza lehenik eta behin? Gutako gitzak? Bai. Bueno, nik Lumagorri elkartetik nator, Lumagorri da Araban lanean ari den mugimendu transboio marika bat, elkarte transboio marika bat. Eta hortik egiten dugu ekarpen hori, abalitxo hori, adierazpen hori. Bai, eta ni Euskal Herrian euskarazetik nator. Bueno, Euskal Herrian euskaraz eragile nazional bada, Euskal Herriko 7 lurraldeko ikuspegitik eta 7 lurraldetarako lanean dabilena, euskara hartuta ardatz eta euskararen normalizazio prozesuan edo Euskal Herri euskalduna eraikitze bidean ekarpen egiteko asmoa duen eragilea da. Zuegin batera, beste hainbat eragilek sinatute, gero aipatuko ditugu behar bada, baina laburki adierazpenak zer esaten du? Nolabait adierazpen hau bada, eragile, 30 eragilek sinatu dugu dokumentu hori, eta kezka batetik abiatuta, eta kezka izan da, azken aldian areagotu diren eskuin muturreko diskurtsoen aurrean eta askotan falta zela baita ere bestelako diskurtso batzuk mahai gainean jartzea, eta bazegoela baita ere Euskal Herriko herri mugimendu hori saretzeko eta elkarrekin harremanetan jartzeko behar bat ere bai. Eta pixka bat horri helduz etorri da manifestuaren proposamena. Gaurkoan, zuei tokatzen zaizu erantzutea, kasu honetan Lumagorrik eta Euskal Herrian euskarazek zergatik erabaki du manifestu hau sinatzea? Bueno, gure kasuan oso modu naturalean, guk ere beti planteatu dugu LGTBI irakurketak edo politikak edo gure jarduera hori ikuspegi feminista eta intersekzional batetik planteatzen ditugula. Eta orduan manifestuari itxi zitzaigunean ez genuen eztabaida handirik izan honetan, esan nahi dut oso modu naturalean planteatzen dugulako eta egia da hor zerbait baldin bada edo gugan eraginen bat sortu ahal badu horrek edo sortu badu honek izan da, egia da guk ere kezkatuta geundela LGTB mugimendua euskalduntzarekin eta LGTBI giro hori ere euskalduna izatearekin, baina egia da gure eguneroko jarduera horretan ez genuela zapalkuntza hori arrazakeria edo ijitoen kontrako zapalkuntza horien maila berdinean ez genuela jartzen, eta igual hor konturatu egin gara, elkarlan honi esker, lehen lerro horretara pasatu behar genuela zapalkuntza hori ere bai. Orduan gure kasuan eztabaida handirik ez da egon, baina nik uste dut gure diskurtsoa eta gure jarduera aberastu egin duela manifestuarek. Eta pixkat Ametxe gaipatu du ez, beraien jardunean hizkuntzaren zapalkuntza horrek askotan ez zuela lekurik, ez agian nahita egindako autu bat, baizik eta azken finean baita ere bada isla bat hizkuntza zapalkuntza ze normalizatuta daukagun gaur egun Euskal Herriaren baitan, eta hain justu Euskal Herrian euskarazetik hori ikuste genuen, ez? Askotan beste zapalkuntzetan ardazte diren eragileek egiten dutela aitortza izan arrazakeria, LGTBI kolektiboaren kontrako mugimenduak eta hizkuntzaren zapalkuntza hori askotan kanpo geratzen zela hortik.
Eta beraz, baita ere, hortan eragiteko asmoz, eta argi ikuste genuen horrelako zerbait behartzela. Atera dezuen adierazpen hau, manifestu hau, egoera politiko eta sozialean zehazki nun kokatzen da? Testuinguru baten horren gaude, ez? Hor badago euskararen kontrako indarraldi bat, maila politikoan eta judizialean ere ematen ari dena. Bada transfobia zabaltzen ari dituzten diskurtsoak, adibidez, edo feminismoaren kontrakoak, edo pertsona migratuak jo puntuan jartzen dituztenak. Orduan, testuingurua hori da, testuingurua da ultraeskuin edo eskuin muturra diskurtsoan eragiten ari duen momentu honetan, herri mugimenduak bakoitzak lan egiten duen esparrutik horre eragitea eta hainbaten fasismori aurre egitea eta fasismori gelditzea edo horretan aletxo hori jartza, ez? Baina testuingurua hori da, ez? Egunero daukagu kaleetan, komunikabideetan, prentsan, baina ere inguruan ere bai, ez? Gaur egun guk azkenengo asteetan ikusten ari dugu zelan transidentitateak zalantzan jartzen ari diren eta iruditzen zaigu honek ere bakoitzak bere txokotik aurre egin beharrean indarrak batzea eta honi modu bateratu baten aurre egitea oso interesgarria dela testuingurua eraldatzeko ere bai, ez? Hor, kezkagarria da nola, gainera, normalizatzen ari diren diskurtso batzuk uste genituenak jada gaindituta zeudela eta aurrera gindoa zela. Eta nik uste dut oroar aipatutako kolektibo gutxiagotuen edo zapalduen eskubideetan aurrera borroka askoren bitartez azken urtetan lortu da aurrera egitea diskurtso batzuk neutralizatzea eta abar, eta azken aldi honetan ikusten dugu berriro ere badagoela arrotze bat, konplexurik gabe diskurtso horiek berriro mahai gainean jartzeko ausardia edo erosotasun bat aurkitzen dutela batzuek eta hor eragiteko asmoz dator hau. Badago jendea azken aldian esaten duena fasismoa ez dela desagertzen, baizik eta bide berriak aurkitzen dituela eguneratzeko, agian horri erantzuteko manifestu bat dago, ezta? Bai, manifestuan ere agertzen da, ez? Fasismoak erabiltzen dituen bide berri horiek ere horrekin konstante garela, ez? Horiek ere existitzen direla, bai sare sozialak, baina bai ere eurek ere zelan ari diren, ez? Mezuak eraldatzen, ez? Pentsa, ez? Azkenengo asteetan ere ikusi dugu zelan feminismoa erabiltzen ari den ere irakurketa fasista bat eta irakurketa fasista bat zabaltzeko, ez? Hortxe, guk ere askotan planteatu ditugu homonazionalismoaren borroka hori, homonazionalismoaren ezarpen hori, ez? Nun batzuek erabiltzen dutela feminismoa edo LGTBI eskubideak kolektibo zehatz batzuen kontra joateko. Orduan, beraiek ere, euren erramintak berritu egin dituzte eta guk aliantzak eroz eta gehiago egiten ari ditugu. Manifestuan aipatzen duzue gaudela bidegurutze politiko eta ideologiko batean. Zer esan nahi duzue horrekin? Apur bat, orain arte aipatu dugun hildo horretatik, ez? Ikusten dugu mundu mailan ari dela indartzen eskuineko ideologia hori. Horrek marko guztia eskuinetara darama, eta gaude une konkretu batean indartze hori ematen dabilena, eta norantza bat edo beste hartu lezakena pixkat etorkizuneko ibilbide horrek. Eta hain justu badago fasismo eta eskuin muturreko hauek hartu dute bandera iraultzarena, errebeldeak, sistemaren kontrako hain justu ezkerrak izan duen leku hori hartzen dabil. Eta pixkat hori esango nuke dela testuingurua. Uste duzue, okerrez banago manifestuan aipatzen duzue baita ere, baina justizia sozialaren kontzeptua desitxuratzen dela ere aipatzen duzue, okerrez banago, ze zentzutan? Bai, azken finean agian esan dugu, ez? Markoa badoala eskuinetara,
hor aldatzen dira parametroak, orain arte onartzen zena, etzena, eta bihurtzen da, hori normalizatzen ditugu diskurtso batzuk, izan litekena immigraten kontra, horrek dakarrela guk atzera egitea, hizkuntza eskubideetan berdina, ez? Bihurtu gaituzte askotan euskaldunak privilegiatu, non gure egunerokoan ikusten den eguneroko funtzio sozial eta bestelakoak egiteko uneoro ditugula ezintasun horiek, eta nolabait diskurtso horrek baita ere gaur egun justizia bera zer den ere aldatu du, ez? Eta azkenean berriro ere guk ekarri nahi izan duguna da oinarrira adierazteko justizia badela zapalkuntza guzti horiek aitortzea, badela zapalkuntza guzti horiek gaindituko duen eredu bat bermatzea, eta azken finean gizarte justu bat eraiki nahi baldin badugu, zapalkuntza horiek gainditu behar direla, eta beraz diskurtso erradikalago hori hartzea ezinbestekoa dela benetan esateko justizia soziala existitzen dela edo badagoela. Manifestuan ere salatzen duzue neoliberalismo globala, gaur egun ikusten dugula portada guztietan eta teleberri guztietan. Nola ere egiten du neoliberalismoak Euskal Herrian eta batez ere kolektibo txikiagoei? Bueno, nik uste dut gure kasuan eta gure mugimendutik oso argia da, guko historikoki zapaldua izan den kolektibo bat izan gara, ez? Eta nolabait ere gure aldarrikapen horiek pasa dira izkutuan egotetik ikuspegi merkantilizante batetik ikustera, ez? Hor ditugu adibidez Pridearen estrategia horretan sartzen diren dinamika guztiak, ez? LGTBI borrokak ere ikuspegi turistiko batetik bakarrik egitea eta bakarrik planteatzea edo bakarrik balioan jartzea maila ekonomiko baten sartu daitezen kolektibo batzuk, ez? Orduan, gure kolektibotik oso argi ikusten dugun, ez? Nola pasagaren ikustezin eta zapalkuntza puntu batzuetatik pasagaren gugan interes hori sortzera, ez? Eta, Eta hor, neoliberalismo horrek baita ere eraman gaitu oso individualizazio gero eta bortitzago batera, eta horrek askotan baita ere ikuspegi kolektibo hori eraman du murriztera eta kolektiboaren aldeko borroka horiek baita ere txikiagotzera, eta hori Euskal Herrian ere eman da eta ematen jarraitzen du. Eta hor, uste dugu, kolektiboki antolatze horrek izugarrizko indarra ematen digula, injustu sistema neoliberal honek, dakarren horren kontra egiteko indargune bat delako. Aipatzen zenuen merkantilizazioa baita ere, eta aipatzen da manifestuan merkatuaren esku ikusezina, eta esku hori lehenesten dela. Pixka bat iruditzen zait, esaldi pixka bat poetikoa imaginatzen dutela, zentzua ez dela bat ere poetikoa, baina zer esan nahi duzue esku ikusezin horrekin eta ze ondorio ditu esku ikusezin hori lehenesteak? Azkenean hor da kapitala eta dirua lehenestea, non sistema bat badagoen irabazi ekonomikoak uneoro indartuta gainditzera bideratuta, hor aberatsagoak aberatsago eginez eta txiroak oraindik eta txiroago eginez, eta merkatu horrek nolabait badakarrela zatiketa hori gero eta handiagoa egitea, eta txikiagotuta gaudenok ez soilik ekonomikoki baizik eta eskubidei dagokionez ere oraindik eta txikiago egitera, eta adibidez hizkuntzaren era ekarrita ikusten dugu merkatu agintzen duen merkatu global horrek zuzenean jotzen duela hizkuntza gutxiagotuekiko. Munduan dauden hizkuntza gutxiagotuak geroz eta arrisku handiagoan daude. Azken finean, sistema kapitalista honetan ez dutelako balio erantzirik, eta hor ikusten dugu hizkuntzarenean ere nola merkatuaren balio horrek zapaltze gaituen behin eta berriz,
eta horrekin batera, baita ere beste zapalkuntzekin ere, berdin, azkenean botere posizioan dauden horiek ez duten nahi beraien botere hori galdu, eta beraz hori bermatzeko txikiagotuta dauden kolektibo horiek indartzea ez zaio interesatzen. Kolektibo txiki horietan nola bizi da prekarietate ekonomikoa? Bueno, nik uste dut manifestua berak aipatzen duen intersekzionalitatearen asuntoa, ez? Hor kolektibo bakoitzak bere zapalkuntza propioak ditu eta zeharkatzen dituenak, ez? Pentsa ere ez dela berdina emakume bat edo gizonezko batek aurre egin behar dion egoerari, edo emakume hori pertsona migratua baldin bada, edo ezgaitasunen bat baldin badu, eta orduan egia da manifestu horretan 30 eragiletik gora daudela, 30 eragile horiek mugimendu asko eta pertsona asko ordezkatzen dituzte, eta bakoitzak bere errealitate propioa izango duela. Honek ez du esan nahi, bata bestea baino garrantzitsuagoa izan behar duen inondik inora. Ez gabiltza planteatzen zapalkuntzen olimpiada baten sartu behar garenik, baizik eta guztiak zeharkatzen dituztela gure gorputzak, ez? Eta hortik planteatzen dugu adierazpenean agertzen dela, batu egin gaituela, pixkat errealitate horretatik batu egin garela, eta hori modu bateratu bati horri erantzungo digu bakoitzak bere errealitatetik eta bata bestearen gainetik jarri gabe. Orain aipatu duzula intersekzionalitatea, zer esan nahi duzu intersekzionalitatearekin? Bueno, badira elementu asko gure gorputzak, gure errealitateak, gure identitateak zeharkatzen dituztenak, ez? Eta zapalkuntza asko pairatuak ditugunak, ez? Eta batzutan ere zapaltzaileak izan garelako, orduan horretaz jabetzea, ez? Noiz garen zapaltzaile eta zeintzuk diren zapalkuntza horiek zeharkatzen, zeintzuk diren zapalkuntzak zeharkatzen dituztenak, ez? Orduan, lehena ezarri ditzun bazala berdina, ez? Emakume bat edo gizonezko batek duen errealitate bat, ez dela berdina ere pertsona bat bere gaitasun guztiak izatea edo beste gaitasun batzuk izatearekin, jatorria ere oso garrantzitsua da, hemen ere hizkuntza ere oso garrantzitsua da, hemen zeintzuk diren privilegiatuak eta zeintzuk ez diren privilegiatuak, ez? Baina inondik inora ez da gauza bat, intersekzio bat edo zapalkuntza bat bestearen gainetik jarri behar, ez? Modu maila berdina jartzen ditugu guztiak, eta hortik eragin nahi dugu, ez? Eta ez dute aipatu, baina aipatu beharrekoa da ere klase soziala eta bakoitza non ekonomikoki non kokatuta dagoen hori ere intersekzioa da. Komentatu nahi zuen gauza bat, hasi aurretik hitz egiten ari zinatenan entzun eta aliantza hitza, hasi geran elkarrizketan ere aipatu duzu eta egia da adierazpena irakurtzen detenean ematen du sentsazio bat, ez hor garrantzia duen gauza bat dela aliantza bat sortu dela, edo elkarlan bat sortu dela eragile askoren artean. Gaur egun horrek ze garrantzia dauka aliantza hitzak? Garrantzia handia dauka, ez? Lehen aipatu dugun testuinguru horretan, herri mugimenduan lanean ari garen eragile ezberdinak, ez garenak ere atzo zinen jaioak, ez? Orduan, horiek momentu baten topatzea olako topagune bat, modu bateratu baten honi aurre egiteko, eta guk horretan esategu, bagoazen ere, guk ordezkatzen ditugun edo parte hartzen ditugun mugimendu horietan planteatzen ari diren borroketan parte hartzera gonbidapena egiten dugula, antolatzera, mobilizaziora deia egiten diogula, baina hori, bai hizkuntza eskubideen kontrako zerbait baldin badago, edo mobilizazioaren baldin badago, LGTBI mugimendutik hori babestu, alderantziz edo berdin langile mugimenduarekin, edo mugimendu feministarekin, edo hor ordezkatuta dauden talde ezberdinekin. Imaginatzen dut, iruditzen zait gutxienez, indarra handia eduki dezakela horrelako dinamika batek. Ikusiko dugu aurrera begira, orain adierazpen bat atera dugu, baina egia da, aliantza horiek nolabait ere topatu dutela topagune bat,
eta ikusiko dugu horrek zer ematen duen, baina haude elkarrekin, elkarlanean, eta adierazpen bat atera dugu. Hala ere, batzuetan horrelako elkarlanek edo izaten dituzte lehiak, eztabaidak, zatiketak, nola saihesten da hori? Ez dugu pesimista jarri nahi, baina saieste aldera nola egiten da? Egia da, lehenengo pauso honetan ez dugula erresistentziarik edo ez behintzatola bereziki arazo handirik izan. Ziurrenik aurrera joan ala azaleratuko dira erpin eta ertz desberdinak eztabaidatu beharko direnak, hausnartu beharko direnak, eta nik uste dut hori dela garrantzitsua, ez? Behintzat, gutxienez elkarren zutea, irekitasunez, azkenean bakoitzak datorren tokitik dator, ziurrenik bizipen ezberdinak izan ditugu, eta beraz uste dut garrantzitsua dela gutxienez espazio bat edukitzea horietaz guztietaz hitz egiteko lasai eta inorra epaitu gabe, eta nik uste dut hortan gure saiakera pixkat baita ere hortik doala, ez? Horrelako espazio bat sortzea, hausnartzeko eta eztabaidatzeko modu eraikitzaile batean, eta hor arazoak gainditzeko bidea aipatutakoa hitz egin, elkartu eta horrela egingo dugu. Azkenean ez bagara biltzen edo ez badugu horrelako topagune bat sortzen, ziurrenik enkistatuko dira hor dauden arazotxo horiek, eta beraz bada horietaz hausnartzeko espazio bat hau ere. Elkartasun falta somatzen ez duen nonbait? Elkartasun falta diozu eragileen orokorrean. Imaginatzen dut, eragileen artean agian ez da zuela nabarituko hainbeste, baina agian hortik kanpoan somatu dezakezu, beste nonbait? Nik uste dut lehen aipatu dugu, gizartea badagoela gero eta individualizatuago, edo indarrak behintzat horretara garamatzala, eta horrek kolektiboa zatikatu du, atomizatu du, edo horretan dabil, ez? Beraz, testuinguru horretan, bai, azkenean badago hor kolektiboaren haustura bat, edo kolektiboa galdu du agian orain urte batzuk eduki zezaken, eta hori ere idealizatu gabe, askotan egiten dugu iraganeko irakurketa idealizatu bat, eta lehen ere ziurrenik zailtasunak izango ziren kolektiboki antolatzeko, baina bai, egun somatzen da hori, baina ni egia esan positiboa naiz iruditzen zait, gainera Euskal Herrian badaudela borroka desberdinak martxan, borroka horiekiko herri mugimenduko eragileak oroar elkartasunez jokatu izan dugula eta jokatzen dugula, ziurrenik hobetzeko margen askorekin, baina bai, ni zentzu horretan positiboa naiz. Bai, nik uste elkartasuna baino egia da, batzutan gertatu izan zaigula bakoitzak bereren mutik mobilizatu egiten dela edo eragiten duela, ez? Euskararen kontrako epai bat baldin badago, euskararen mundua mugitzen da. Feminismoaren kontrako mobilizazioetan, mugimendu feminista edo feministak mobilizatzen dira. Eta guk esaten duguna beste gauza bat da, euskararen kontrako zerbait baldin badaukagu feministak ere batuko garela mobilizazio horretara. Egu ere garelako euskaldunak, feministak, desgaituak, garelako ere hijituak, garelako pertsona migratuak, ez hori guztia garelako, ez? Nolait ere, aliantza sortu dugun talde hori, intersekzioa dituela, ez? Eta ikuspegi horretatik egiten dugula, eta hortik landu nahi dugula. Hau da, guk ere, zapalkuntza horietan aktibo izan, zapalkuntza guztietan aktibo izaten. Gorroto diskurtsoak areagotzen ari dira, baita gorroto delituak ere bai, zuk hasieran aipatu duzu bezala transen aurka, euskararen aurka, nola erantzuten zaio horri? Nik uste dut erantzutea bera eta antolatzea bera ez dela gutxi, eta hor
euskararen aldeko borrokan gabiltzano baita ere, feminismotik egin den lan hori askotan goraipatu izan dugu, ez? Eraso baten aurrean nola lortu den kolektiboki eraso bakoitza erantzutea. Eta orain batez ere epaitegietatik etorri den oldarraldi honetan ere, eman da aurrera pauso bat eta euskararen kontrako eraso bakoitza edo, erasoak salatzeko lanketa bat eginda. Eta nik uste dut, eraso horiei erantzutea, kalera ateratzea eta mahai gainean jartzea eraso bat izan dela, ze bestela pasatzen da zer gertatuko ez balitz bezala, hori dela azkenean garaipena. Gero eraso hori modu desberdinetara salatu beharko da, eta hor ere ziurrenik herri mugimendutik egin beharko ditugu ariketa desberdinak, garaian egokitzeko, aldatzeko, tresna berriak sortzeko baita ere horri begira. Bai, egia da, batzuek igual epaitegiak dituzela, guk ez ditugu epaitegiak, ez ditugu inoiz alde izan, ez euskararen aldekoak, ez emakumeen aldekoak, ez dire izan ere LGTBI pertsonen alde, hori ez da gure etxea, baina guk kaleak ditugu. Eta kaletik eragingo dugu horiei aurre egiteko, ez? Orduan, batzuk instituzioak izango dituzte, epaitegiak eta beste esparru batzuk, ez direnak utzi, baina guk kaleak ditugu eta guk kaletik egiten dugu eta kaleak eraldatzeko eta hortik aurre egingo diegu, ez? Bizitzen ari geran eskuinaren eta bereziki ultraeskuinaren oldarraldi honetan, somatzen dagoeneko osasun sisteman, hezkuntza sisteman edo instituzioetan eragina edo oraindik eusten ari gera horri? Eragina dago, ez? Nik uste dute hauek egia da, guk askotan esaten dugula Euskal Herrian ez daukatela eragiteko aukerarik, ez daukatela ordezkaritzarik instituzioetan, baina egia da, euren mezua hortxe dagoela. Egia da, bat egotearekin nahikoa dela ere, diskurtsoak eskuinera joateko, ez? Eta horrek eragina du, jarri ezagun adibide bat, ez? Orain ere zelan poliziak pertsona migratuen edo atxilatutako pertsona migratuen jatorria publikatzen ari duten, ez? Hori bada ultraeskuinaren markoa, ez? Transfobia kasuak edo transpertsonen kontrako oldarraldi hori ere bada eskuin muturraren markoa erostea eta eskuin muturrak ezarri duen marko hori, ez? Orduan, nahiz eta ordezkaritzarik ez izan edo ordezkaritza gutxi izan gure herrian, hortxe daude eta ere egiten dute eta badaude marko horiek erosten dituztenak, ez? Orduan bai, nabaritzen da, eta hortik dator kezka gu ez gara mundu honetan irla bat, eta hortik dator gure kezka eta gure aktibazioa ere bai. Manifestuan eskatzen duzue sistema errotik aldatzea. Zer aldatuko zenukete? Nola aldatuko zenukete edo noraka aldatuko zenukete? Uste dugu sistemak berak lehenik aitortu behar duela kolektibo guzti hauen zapalkuntza egituratik egiten dela. Guk borrokatzen ditugun zapalkuntza hauek egiturazko arazo baten ondorio direla, eta beraz guk saiatu nahi duguna da bakoitzak bere borroka ardatz horretatik irudikatzen duen Euskal Herri aske hori eraikitzea. Beraz, sistemak egin beharko luken ariketa da, herri mugimendutako eragileok aldarrikatzen dugun hori praktikara edo errealitate bihurtzea edo gauzatzea. Eta gaur egungo sistema politiko, sozial eta juridikoak ze muga izan ditzake, ze muga ditu? Guretzako guztiak, ez? Esan dut lehen, ez? Hori dala gure etxea, ez? Zailtasunak ditugula, guk gure instituzioak ere mugatuak daudelako, beste batzuen menpe daudelako, eta maila juridikoan ere hori ez da gure etxea, ez? Nahiz eta batzutan hortik horiek erabili zenbait zapalkuntzei aurre egiteko, ez? Baina, desde luego, nik uste dut oso argi izan behar dugula, seguramente hor ez ditugula topatuko guretzako lagungarriak izan daitezkeen elementu asko, ez?
erabiliko ditugu, erabili behar baldin badira, baino hori da. Eta lehen aipatu da, instituzioak asko dira, eta ez daukagu ere erabakitzeko eskubidea ez dago gure esku neurri handi baten. Aipatzen genuen manifestuan errotik aldatzea eskatzen duzuela sistema, imaginatzen dut erreformak ez direla nahikoa aldaketa sakonagoa behar dela. Kasu horretan, instituzioek eta herri ekimenek ze paper jokatzen dute? Herri ekimenetik beti izan da, herri mugimenduak beti bultza izan du, ondoren aldaketa sozial oro eman izan denetan, herri mugimendutik lehenik behintzat, eginda bultza, ondoren beharrezko aldaketa horiek instituzioetan eman ahal izateko. Eta uste dut guk herri mugimendu gisa paper hori betetzen dugula, ez? Benetan eraiki nahi dugun, gure kasuan Euskal Herritik, Euskal Herriarentzat ari gara hitz egiten. Nolabait egia da Euskal Herrian egiten ditugun aldaketa horiek, baita ere mundu mailan egiten dituztela aldaketak eta mundu mailako ekarpen bat ere badela. Eta beraz, guk herri mugimendutik gure helburua izango da bultzatzea guk nahi dugun norantza horretan, ondoren hortik etor litezkeen erabaki politiko edo instituzionalak sustatzeko. Represio politikoa ere aipatzen duzue manifestuan, nola era egiten dio horrek aktivismoari? Era bat baldintzatzen du. Askotan hemen gabiltzan eragileok oso eragile txikiak gara. Ametsek aipatu du, ez? Instituzioetatik, epaitegietatik, horietatik guztietatik kontrako indarra dator. Askotan ezarritako arau horiek desobeditzera behartuta gaude, eta desobedientzia horrek berarekin dakar errepresioa, ez? Eta errepresioak bai ekonomikoki, azkenean eragilea bera itotzen duelako, eta baita ere gero ondorio pertsonalak izan ditzakenak, erabat baldintzatzen du herri mugimenduak egiten duen borroka. Dudarik gabe, ez, nik uste dut oso argi dagoela, eta herri honetan asko sufritu ditugu hori guztia, baina hortzeu gau adibidez Mozaldegea, ez? Gure kontra diseinatutako estrategia da, herri mugimenduaren kontra diseinatutako estrategia bat, eta Euskal Herrian nik uste dut laborategi bat izan dela, geron ahopian jarri diren neurri batzuk martxan jartzeko, ez? Egia da, gaur egun entzutegi nazionala adibidez, ez dugula IPS aipatzen, baina hortxe dago eta guri begira dago ere bai, ez? Eta, kartzeletan ere, oraindik ere, batzuk ditugu, represioaren itzal hori oraindik ere badagoela eta gainera sistema berak erabiltzen duela guri aurre ez egiteko, ez? Elkartasuna eta elkarlana zuen manifestuan ageri den bezala, nola eramaten da praktikara? Hau da, atera ez zuen manifestua praktikara eramatea da edo badaude pauso gehiago aurrera emateko? Ikusiko dugu. Adierazpen bat egin dugu, Betamar eragilek sinatutako adierazpen bat. Orain, adierazpen horrek zenolako ibilbidea izan behar duen, erabaki behar dugu. Ez da gutxi, ez da adierazpen sail bat, ez? Da, Betamar eragile bat egin dutela irakurketa batekin eta prestutasuna agertu dutena honi nolabait eusteko, ez? Orduan ikusiko dugu aurrera begiratzen nolako pausoak ematen diren. Egia da, eta lehen egin duzun galdera bati erantzunez, oso modu horizontal baten egin direla gure artean, ez dela egon eztabaida hondirik. Nik uste dut kolektibo guztiak aitortu egin garela, ez? Bakoitzaren ekarpenak kontutan hartu ditugu, bakoitzak bere eremutik lan egiten duelako eta hori ere aitortzen delako, ez? Orduan, hain aberatza da, hainbeste gauza barnebiltzen ditu adierazpen hori horregatik, ez? Eta horrela begira, nik uste dinamika horretatik gauza politak sortu daitezkela, baina gaur egun esaten duguna eta dinamika eta adierazpen horretan esaten duguna da, egon daitezken eraso guztien aurrean,
guk modu bateratu baten parte hartzera eta salatzera gonbidapena egiten dugula, ez? Antolatzera, borrokatzera eta horri modu bateratu horretan lan egitera. Bueno, elkarrizketako azken zatian sartuko gara ja, asko luzatu baino lehen. Aurrera begira, ze arrisku edo mehatxu ikusten dituzue adierazpenaren arira edo, bueno, hor aipatzen duzuenaren arira? Bueno, testu inguru orokorrean dauden diskurso horiek aurka izango ditugu, baina hori ere ez da gauza berria. Azkenean, zapaldutako kolektibook gure egunerokoan gaude behartuta gure aurkako diskurtso, jarrera eta barrei aurre egitera. Azkenean modu desberdinean materializatzen dira zapalkuntza horiek, baina denok gaude behartuta horiei aurre egitera. Egia da, Marko aipatu dugun bezala, eskuinetara badoa, ziurrenik bortitzagoak izango dira aurkako jarrerak eta errepresioa bera ere bai. Eta horregatik uste dugu garrantzitsua dela orain horretan gabiltzanak, antolatuta gauden herri mugimendu horiek saretzea eta aliantzak lantzea, etorkizunera datorkigun hori gaur-gaurkoz ezer aurreratu gabe, gauzak, ez dakigu inork zer gertatuko den bihar, baina badaude adierazle batzuk adierazten dutenak ez dela izango orain baino asko hobea eta jarraitu beharko dugula horien aurka borrokatzen. Bai, beraiek ere, seguramente forma berriak asmatuko dituztela. Nik uste dut horretan oso adierazgarria dela transpertsonen kontra zabaldu den transfobia hori, ez? Trans pertsonek eskubideak bereganatzen hasi diren momentuan transfobia gorakada egin du, ez? Eta resistentziak nabarmenak izan dira. Bueno, nik uste dut kasu horretan guk ere geroz eta elkartuago gaudela, bat egiten ari garela eta hortik erantzungo diegu beraiek izan dezaketen asmakizun berriei, ez? Baina guk gure herrian oso errotuta gauden mugimendu asko gara, gazte mugimenduak, sindikatuak, hizkuntza eskubideen aldekoak, feministak, eta hor da guk daukagun indargunea eta hortik aurre egin beharko diegu. Nolakoa irudikatzen duzue justizia sozialean oinarritutako Euskal Herri bat? Gaur egun borrokatzen ditugun zapalkuntza horiek gabe, eskubide berdinak izango ditugun herritarroz osatutako Euskal Herri bat, une oro bere eskubideak bermatuak izan daitezen borrokatzera kondenatuta ez dauden herritarrak izatea, eta gaur egun baino berdinagoa, berdintzaleagoa izango den gizarte bat. Egia da oso modu abstraktua dela adierazteko, baino praktikan eta askotan geratzen gara igual oso ideietan, baina Bai, nik uste dut adierazpenean ere agertzen dela eta ikusleek ikus dezakete adierazpen hori ere bai gure sareetan, ez? Baina hor badago ez zerrenda bat, ez? Desde luego jendarte berdintasunean biziko den jendarte bate marraztu dezakegu hor, pertsona guztientzako eta pertsona guztiak eta pertsona batez ere erdigunean jarriz, ez? Eta kolortik, kolore eta oso anitza den mugimendu baten adierazpena da eta igual oso zaila da orain zertzara batzuk ematea, baina Bai, hor gehitzearen agian, botere harremanak beti egongo dira, horiek ez ditugu lortuko deusestatzea, baina gutxienez baita ere botere harreman horien kontziente izatea eta boterearen erabilera gehiegizko hori edo bakoitza ere saiatzea horretan berdinagoa izango den gizarte hori eraikitzen. Intzamets bukatzeko azkeneko galdera. Zer esango zeniokete oraindik aktiboki inplikatu ez den pertsona bati? Gertatzen zaizkigun gauzak
ez direla modu individual baten irakurri behar, ez? Gertatzen zaizkigun gauzak normalean edo arrazoi kolektibo bat dutela, ez? Eta horren inguruan hausnartu egin behar dugula, ez? Guri ez gaituzte erasotzen marikak izateagatik, baizik eta marikak ere arau hori apurtzen duelako, ez? Ezarrita dagoen arau hori apurtzen duelako. Eta hortik egin behar dugu irakurketa. Lehen aipatu dugu, ez? Bueno, bagoazen ere, pentsatzera guk ere marikak izan daitezkeela, nire kasuan, baina badirela gauza asko ditugula gaitasun guztiak, euskaldunak garela, herri honetan bizi garela, feministak garela, ez? Eta hortik begiratu behar diogula gertatzen zaigunari eta munduari ere bai, ez? Eta orduan aktibatzea garrantzitsua dela, antolatzea garrantzitsua dela, mobilizatzea garrantzitsua dela, eta hori esango nieke. Bueno, seguramente borroka ezberdinetara batuta egongo den pertsona hori, borroka gehiagora batzea. Bai, azkenean nik uste dut borroka bera askotan igual konnotazio negatibo batetik edo esaten da, baina borroka bera prozesu gisa oso aberasgarria dela pertsona gisa. Oso aberasgarria da borroka desberdinetan dabilen jende hori ezagutzea, pertsona bezera zabaltze zaitu, aniztasun, Euskal Herrian baitan dagoen aniztasun guzti horren parte egiten zaitu, eta uste dut borroka bera ere horrela ulertu behar dugula, eta beraz animatzera, kolektiboki antolatzen garen prozesu horretan, aberastuko garelako bai norbanako gisa, eta nola ez azkenean gizarte hobeago baten aldeko borrokan murgilduko ginatekelako. Ni galdera gabe gelditu naiz, bukatu bainaren ez dakit azkeneko zerbait, aipatu nahiko zenuketen. Nik nabarmendu nahiko nuke lehen aipatu dugu prozesu hau bera egin izana, agerraldi hau bera antolatu izana, 30 eragilek testu gaur egun agian gero eta zailagoa bilakatu da testu berdinaren edo irakurketa berdinaren inguruan adostasunak lortzea. Eta uste dut hau oinarri benetan garrantzitsua eta balioan jartzekoa dela. Ingurune desberdinetatik datozen, borroka desberdinetan dabiltzan 30 eragilek bat egitea ez delako gutxi. Eta beraz hori, orain arte egindako horri balioa ematea, eta gero horrelako espazio batek etorkizunera begira eman dezaken hori guztia ere dagoeneko jartzea balioan, eta saiatuko garela alden neurrian hori fintzen eta hori aktibatzen, eta aldi berean gonbidapena egin hau entzuten edo ikusten dabilen edonori, kolektiboki antolatuta dagoen edonori, baita ere parte hartzera eta hemen sortu liteken horretan aktiboki egotera. Mila esker etortzeagatik bioi, eta orain zentzu positiboan mila esker egiten duzuen borrokagatik baita ere, eta lan guztiagatik. Eta badakizue, ateak irekita izango dituzu hurrengo aterako baita ere. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Ostiralean giroa goibela eta euritsua izango da. Zerua estalita egongo da eta euria barra egingo du, zenbait lekutan etengabe, batez ere Kantauri isurialdean. Temperatura nabarmen jaitsiko da eta maximoak 10 eta 15 gradu artean geratuko dira. Iparraldean haizea ibiliko da, bolada oso gogor batzuekin, batez ere kostaldean eta Ebro ondoko eskualdeetan. Larun batean euria egiten jarraituko du, baina prezipitazioa urriagoa izango da. Zaparradak noizbehinka egingo ditu eta mendebaldean txikiak izango dira. Kostaldean mendebaldeko haizea ibiliko da. Goizetik aurrera barnealdean mendebaldetik joko du haizeak. Temperatura maximoak igoko dira eta giroak udazkeneko itxura hartuko du. Minimoak jaitsi daitezke oraindik. Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan,
Lumagorritik amets eta Euskal Herrian euskarazetik intza izango ditugu. Eta justizia sozialaren munduko egunaren harira, hainbat eragileek sinatutako adierazpenari buruz hitz egingo dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko esan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.